Suposit nago, asko eskertzen dut lagunei ni salbatu izana, posten hau be taldean naiz eta nahi nominatu, behaiekin berriz egotia, oso ondo pasaet behaiekin, uste dut ikusi dutela ni nekana eman dietela, osea, eta, bueno, oso pozik nago salbatzeatikan, kriston bena ematen nate, gehien bat oier, zeatikan oso gertu sentitu nik hor, beti, eta benetan nahi izango nuke oier gehatzia, zeatikan kriston pertsona hona da, eta oso alaia, nahiz eta igual hemen joku gutxio dirudiela itxura hori ematia, baina netzako pertsona oso ondila da, eta benetan eskerrik. Bueno, zuen baimenarekin Argoitz, gustatzen zait Argoitzi esku ematea, beho dekel. Pozik, ez da? Bai, oso pozik, oso pozik. Bi pozik. kuadrilek salbatuta gainera, ez? Bai, sentsazio oso politia da, jendia zu salbatzia, eta hoi eskertzen da, bihotzez. Kontentu hemen dago, Leire. Atzo oso pozik, programan behintzat. Ze adi mesedez, kuadrilla arroxa, adi mesedez kuadrilla urdina. Hori da atzo programan ikusi genuena. Baina behin saioa bukatuta gero, eta hau benetan importantea da, Argoitzek honako hau esan ziko. Kaixo da noi, notizia bat dakazuentzako, eta zoritzarrez da nire bilaldia saio honetan bukatu behar dela, nire bizitzako arrozoi batzuen gatikan, eta, bueno, eskertzen dut asko ni salbatu izana, eta zuek ezagutu izana. Pertsona bati, hau guztia kontatu diozula, ez? Naiz? Bai, ni, olatzi kontatu diot, pasatzen zaidana, pixkat horbilago sentitzen detelako beha, eta, ikustupena emango diola, zeatikan nekin ondoz patzezula ere bai, ni behakin de bai, baina ezin dut honekin jarrai eta penaz. Olatz, nola sentitzen zea? Gaizki, asarren hau eakin oso. Ez, ez esango, ez. Pixka komentau dit, behaitzen pasatzen zaion, ulertzekoa da, pena mateit. Gaur egunare ez damakitola ikeragarria, platuan de todo pasatzaigu, eta hau baia da la gindita, ez. Eta, faltan botako zaio pilo bat, bere aukera da eta behakin neongo naizela, behak hartzen du nire bakian, netzako oso garrantzitsua izan dela, programa hontan behar baki. Zure bai netzako. Eta, kanpoan ikusiko gehala, eta... Noski baietz. Eta bukatu ondoren, danokin afari eta farra handi bat inber dugu, Osea, deituen nazazu gaurez. I punto. Esteba? Afariana. Argoitz, hostia. Bakizuen, ni aitxitxia naiz, bakarri bizi naiz, faktura asko dazkat, langabizia nago, lana bilatu biet, oso gustora egon naiz denbo hauzuekin, benetan, gustatuko litzaiak jarraitzia, baino benetazko bizitza gauza asko patuin behar dira, eta sentidu horretan, beto de poner las pilas, esatean bezala. Argoitz. Ikusten nahi dezutenok, norbaitek netzako lanen bat baldin baka, ni tres nago ezen gauza itxeko, osea que... Argoitz, torria di montu bat mesedez. Ondia. Leire, ze pasada? Kriston pena. Zeni ere osongi konpontzen naiz erakin eta... Omen dijoa. Andoengo gure launa, Euskaldun Berria, tipo ona. Ongi pentsatu zu, Argoitz. Eske, zuek ni ondo ezautu baino leno, bazpa da, Gero ikusiko ez igual beste aurpegin bat ez zaizuena gustatuko, eta, por si acaso, junda, ondo gehatu, Ez dut uste. Hola dia gauzak, zoritxarrez batzutan, espero dut, bakizuetanok, netzako izan dela kriston esperientzi positiboa, baino batzutan bidea beste bide bat hartu behar da, eta oantxe netxian, nire neskakin, da nire harreta beste gauz batzuei jarri behaiet, eta operena desiatzen dizuetan hoi. Benetan netzako, kriston bihotza, esan nahi da, bihotza pozitaka dela zu ezagutu izateatik. Eta, eta norbait ikusten bari baldin banau, eta lana baldin bakan netzako berriz, Lana argoitzen zako. Txurru! Pena oso handixa. Nik ez nahi jutia, Julen da berazian oso importantiak. Baina, kasu honetan Julen elegidu naban, atzo.
baina, klaronakan beste taldekideak salbatuko zutela, eta hori pasau zen. Da, kristolako pena handiza. Irantzu? Disgustoa, eman digu mutilak. Kristona. Baina, hori da. Faltan asko botako zaizu, porque eske girua laitzeu, Bai, pilo bat, etxeko saltxa zen. Hau, ez zuen inork espero. Inorrek, eske zero. Hau, zekien persona bakarra, orain ere, disgustoarekin daukagu. Olatz. Malko hiek asko esan nahi duten ezako. Bai. Bai, zuen aurpegia sentitzet, oain hau sentiaraztea, baina iristen nahi aizait. Pentsatun duzuena eta asko guztai zait. Eta neskak azkeneko eskakizunak, bueno, oan igual ez dut inbeharko baldik. Gero dena iritsiko zaigu txanda, Leire, baimenik eskatu gabe. Jaldeko besarkada bat. Emango dugu, zerbait esan nahi duzu orduan. Txon. Bueno, agian bai, ez, jake ni bilaldia bukatu behar deten hemen, uste dut, egunen batean esan zenula, aber nahi ote gendun gure tokia beste norbaiti dutzi, ez? Ah, nik esanako dik ez sinistu Argoitz. Ah, bueno, baina esan zen duen, da, hoi harrapatu den. Eta, gustatuko litzaiake, Bermioko gure alainek nire partez jarri zezan. Ai, bai, mesedez, tio. Nei asko gustatuko litzaiake hoi, zeatik uste dut ala mutil super alaia bihotzonekoa, eta uste dut, zehoze felta zitzaiola guztua juteko mendikan, eta kristona gustatuko litzaiake beha disfrutatzia esperientziontaz. Bueno, guk entzun dizugu, badakigu zer pentsatzen duzun. Zure lekua beste bati ere utziko zeniokela. Besarka taldeko besarka. Negazu bai, Kapitain, zaindu guzu errebani osua, Goitzi. Hostia, puta Argoitz, Bueno, listo, gainotzeko guztiak despejatuko dugu pixkat asuntoa, mesedez. Eseri zuen lekuera, mesedez. Askar. Oidek! Eta zaintzen, Oide, tirapu, Winds of Change, eskerrik asko. Neri hau ez zidaten esan, Utarrak saiora etorriko zara eta orkestuko zu, baina nik ere gaizki pasara dut, ba, Argoitz. Bai. Disgusto galanta, baina tira. Mutilona, eskerrik asko. Argoitz Sánchez! Baina palo, txabar, osea. Bai. Gelitu gara dena flipatzen. Bizitzola da, gauza importante guadu, hemen otzi daño, eta prioridadea, oie, iman bertzaie. Eta onartu behar da, Argoitz puto amozan da, pena latza baino segin behar du. Atzo gainera zuek salbatuta, justu? Bai. Bai. Olatz? Ya está. Jarraituko dugu saio hau fundamentuz ganoraz egiten Bai, badeu garaia. Txurru, serio zaude? Ba, ez gaban espero, tío. Eta pena handia mondoz. Gurire bai, kriston pena eman digu. Bai. Guk ez genuen espero ez dare eta... Nik esan berdet, hasiera batian nire zalantzan eskan Argoitz integratuko zan ondo edo ez, adin araberagatik. Baina demostratu dit gero eta hobetora jundala eta zegoen primeran. Sekula santan busti ezten persona bati, begiak bentsat busti zaizkio gaur. Sope. Ai, Oier. Oier, zer da? Ai. Kema. Ezin ez da hitzein. Oiertxo! Wow, hostie! Aupa, Oier. Hainbesterako bai, Argoitzen falta, Aupa, Oier. Ez gaude ohituta ia da, Oier, tesitu honetan ikusten. Iza jugatxo. Olatzek lagunduko dizu. Traba pasatzen.
Gainera argoitzek ere bazeukan zerbait. Ta da, argoitz zela. Ba bai. Aitite. Aitite. Nik hasi nintzen berari aitite deitzen. Bai. Koño, pena. Pena handia. Beste gauza batzuk ere baumen dauzkela bizitzan, importanteak direnak horiek ere, eta ezin ba denak kompatibilizatu edo. Hala da? Koño, esan nio nire Maria ez nuela zigarrik egingo, hostia! Lasai. Hau naturala da, oier. Hostia. Datorren bezala. Bai. Eta olatzi esan dioten bezala, hau argoitzengatik egingo dugu. Bai, auskalo. Bueno, listo, emango diogu buelta. Situazioari edo zer? Musika aldatzen ere. Tirapu, musika aldatzeko hori zaizkit eskatzen hemen mesedez.